Hiru helburu ditu gure dinamika berri honek. Azken baten, ari garena da hurrengo foru aldundiko aurrekontuak garatzen, eta horrelako topaketekin lortu nahi duguna da alde batetik Gipuzkoako foru aldundia zertan ari den, zeintzuk diren gure ildo estrategikoak, kudeaketaren ikuspuntutik batipat ekonomia eta gizarte politikak ari garelako lantzen. Bestaldetik herritarrekin egiten ditugun topaketetan edo karpa honetan ere ekarpenak, iritziak, horiek danak jaso, aintzat izan eta hurrengo aurrekontuak garatzerakoan idei guzti horiek ondo aztertu ondoren herritarrei eta batipat ere nola ez elkarteen azken baten Gipuzkoan 6.000 elkarte daudelako eta Tolosaldean ere izugarrizko garrantzia dukatelako. Hoiekin ere nahi ditugu zuzeneko komunikazio batean beraien ekarpenak eta ideiak jaso eta aurrekontuak garatzerakoan ikusi zeini ematen diogun baiezkoa eta zeini ezeskoa. Eta gure hirugarren helburu nagusia delako baita beraiei adieraztea nola garatuko ditugun, aintzat hartzen ditugun proiektu guzti horiek. Eta azkenean da, gobernantza eredu honetan parte hartzeak duen garrantzia batipat aurrekontuak garatzerakoan. Nik esango nuke 40 herritan egon garala, txikiak, ertainak eta handiak, eta denekin mota desberdinetako jende guztiaekin elkartu garela, ezta? Lehen sektoreko gure baserritako elkarteekin, ikaslekin, irakaslekin, kultur taldekin, nola ez gizarte politikan dabiltzan elkartekin, hemen bertan ere Tolosaldean Caritas elkartearekin egon ginelako hizketan ere, ekintzaileekin, gure enpresa gizon emakumeekin, jende askorekin egon gara, 2 hilabete luze hauetan, herri, komarka bailara guztiak ere kontutan izan da, realitate ezberdinak dauzkatelako, eta nik esango nuke batipat 2 eskarera duela nagusiki, ezta? Alde batetik ekonomia. Ekonomiaren sustapena, oraindik ere krisi batetik ari garelako ateratzen eta gure enpresa txikiek indartu eta babestu egin behar ditugulako, eta nola ez lanpostuak sortu, lanpostu duinak sortu, hori da gehien eskatzen diguten eskaria, enpresen ondoan egon, gertu egon eta beraien nahiak beharrak ondo atenditu. Eta gero nola ez inor ez ezagun kalean utzi, eta hortarako gure gizarte politika sistema babestu barra daukagu. Eta hor nagusien eskaerak ditugu, dependentziaren legearen betetze maila, txikien ardura, zaintza, horiek dira nagusiki kezka nagusienak edo biltzat gehien ateratzen direnak.